Mankomunitatetik aurrera eramango dugun kanpaina bat aurkezteko. Helburu nagusi bezala, beiraren bilketa selektiboa handitzea izango du helburu bezala. 2018. Urtean, Ermua eta Eibarren egindako kanpaina bat izan zen, eta aurten Deba, Mutriku eta Elgoibarko errexetan aurrera eramango dugu. Eta batez ere, zentratzen gera tabernetan. Tabernak ikusten ditugulako aukera bezala, beira sortzaile handi bezala, kanpaina aurrera eraman ahal izateko. Kanpaina hau, beraiekin bilera edo beraiekin egingo dugun prozesu bat ezela lantzen dugu, ez? Hasiera baten eskutitz baten entregatuko diogu. Nolabait azaltzen, beraiek beira zerikatzeko eta ondo depositatzeko daukaten derrigortasuna edo nolabait gogoratu. Eta bigarren eta hirugarren bilera batzutan, nolabait jarraipen bat egingo diogu prozesu hori, ez? Zela dikoazen biltzen eta ikusteko ere bai, ze zailtasun dauzkaten, ze gauza eskaini dizkiogun mankomunitateetikan, eta neurri batzuk hartzeko mankomunitatearen partetik. Mankomunitateak eta ekobidriok aurrera eramango kanpaina bat izango da, eta edukiontzak eskainiko dizkiogu biharra daukaten tabernari guztiari. Honen bitxartez nolabait sarresteko, beraien hondakinak ondo depositatzea beraien tabernetan, eta gero errazteko nolabait edukiontzirako bide hori eta gero botatze hori ere bai errazteko. Azkenean, saiatuko gara ere bai, taberna dauden inguruetan sistema dauden edukiontzak ikintzen. Sistema honek errazten dietelako nolabait, beraiek jasotako beira hori edukiontzira botatzea. Azkenean, sistema hidrauliko baten bitxartez, kolokatzen da edukiontzixa kontenedorian eta errazten du kolkatze hori.